Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean. Bueno, ikusten duzuenez, Gazteluen Barantzako kioskoan gaude, eta hemendik ikusiko dugu gaixoani. Eta, bueno, hitz egiten ari gara, ea peinak heltzen diren. Beraz, guazen hitz egitera. Julio, San Pedro.
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com.
ari da eta baita ere peinak iristen ari dira plazara eta kriston giroa sortzen hasia da. Unaiekin gaude, kaixo Unai, Sanferminak bukatzear daude, zer moduz joan zaizkizu? Oso ongi egia esan, 8 gau oso potente, dienetara joan nahi zen guztietan, eta niretzat hori izan da, ez? Azkenean bizi izan ditugun Sanfermin guztietan joan gara dienetara, eta pasada bat dira. Orduan, gaua ez dut ulertzen dienetara ez baldin manez joaten, orduan gauen zehar, horri biltzen gara dantzatzen pixkatxo bat, eaten baita pixkatxo bat, eta gero bukatzen dugu dianetan. Eta egunez egin duzu juerga, edo bakarrik gauez? Egunez, egun batez atean nintzen, barra egin barnuelako elkarte batean, zaldiko maldikon, eta hor joan ginen, ordu bat lo eginez, pixkat lerre eginda, baino horri bil ginen landalan, eta oso gustora egia esan da, oso gustora. Eta egunez, bakarrik hori, apena bat egit, baina bueno, ulertze dut, orain tokatzen eguna dela, eta heldutasunera izten garenean, ja tokatuko zaigula beste bizitza bat, beste Sanfermin batzuk bizitzea, eta orain pixkat gauez ibiltzea tokatzen zaigu. Hori da. Eta bueno, gaua eta gero zer egin duzu? Ze, klaro, ez zara joan dianetara, entzierrora... Entzierroa ez ari bat ere gustatzen korritzea, ez dut inoiz korritu, baina bitan ikusi dut, Nafarroako museoan plaza hortan ikusi dut, batez ere gustatzen zait entzutea, nola besten duten, eta hor ikusten denez Santo Domingo aldapako azken tramoa, horri bili naiz ikusten, eta oso gustora egia esan. Ez da asko ikusten, baina, bueno, hain berandu iristeko leku ezin hobea. Eta gainera hori, hiru kantikoak entzuten direnez, gozatzen dut pila bat. Eta dianetan ez zara egon? Egunero, lehenbiziko dianak enduta, egunero egon naiz. Eta nabaritu izan duena da pixkat jendea, claro, astean zehar izan direnez, astean zehar jende gutxiago zegoen eta asko disfrutatu izan ditut, eta azken hauek gutxiago disfrutatu izan ditut jende gehiago zegoelako, eta nik uste respetua pixkat galdu delako. Baina, bueno, ulertzen dut, jendeak nahi ikusi nahi izatea dianak, Pamplonesa, ederki jotzen dutelako, baina Pamlonesak bere ibilbidea egin behar du. Orduan, ez aurreratzeak pena eman dit, batzutan, azken bi egunetan ezin izan duelako bere ibilbide osoa egin. Bueno, asko gozatu izan ditu, tala ere. Eta gaur, larun bata izan da, atzo juerga larun bata izan da, gaur igandean nola izan dira ere jendetsuak? Bueno, igandea izan da, ez da jende asko ikusi, nik uste bihar lan egin behar dutelako, eta hori eskertzen da, hemengoentzat eskertzen da, azken gaua izanik, guretzat jai da, orain ez dakitzen minutu galditzen diren jaia bukatzeko, baina hori, festak bukatzen dira, baina ez da bukatzen festa. Guretzat, azken egun hau berezia da, gero beste entzierroa daukagu, hori gurea badela, eta hori korrituko dudala, Sanferminen amaiera emateko, Biabesako entzierroa tradizioa da, eta ez dakit noiz, nik uste bihurtuko dela ja programan ofiziala. Espero dut, naiz eta Sanferminetatik kanpo egon. Bueno, jai intentsioak bizi izan dituzu eta bihar zer depurazioa? Bihar ikusiko da, lehenbizi gaua pasatzea, ea 8etara iristen garen, espero baiet, eta bihar lo egin eta gero ikusiko da. Nik uste hurrengo astea lasitasunez hartuko dola eta listo. Eta gaur, nondik ateratzen da? Zeberez, Sanferminak bukatzen dira, baina, klaro, juerga egongo da, baina nondik? Orain gaixoani hemen, Gazteluin Palantzan, eta gero txaranga guztiak ateratzen direnez, txarangekin joango gara, peinekin, eta peinak irekita daudenez, peinetara joango gara, gaua gozatzera eta disfrutatzera. Eta gero, entzierroko Biabesako entzierrora joango zara? Biabesako entzierroa gogorra da, berez peinak 6etan izten dituztenez, berez, gero Pamplonesa dagoenez,
ez da gogorra egiten gero entzierrora iristea 8:00, baina gaur dianak ez daudenez, ez dakit zer egingo dugun, baina espero aguante hona izatea eta 8:00 preste egotea. Bueno, zerbait asmatuko duzu, Unai. Mil esker eta oso ondo pasa. Berdin, eskerrik asko. Bueno, oraingoan Joranekin gaude, zer moduz? Ondo. Bueno, zer moduz San Ferminak? Ondo egon naiz, San Fermin guztiak egon naiz kanpamendu batean, baina egon naizen gutxean ondo pasadut. Eta noiz bueltatu zara kanpalditik? 13:00. Osea, 2 egun egon zara hemen. Eta zer egin duzu 2 egun hauetan? Joan naiz entzierrora, ni asko naiz entzierroan jotera, eta gaur gaixoan ikustera. Eta orain zer gaixoan ikusi eta etxera joango zara? Ez, egongo naiz aita amarekin eta txarangekin, eta gero joango naiz etxera. Eta nekatua zaude 2 egun hauetaz? Ez. Osea, jarraituko zenuke, juergan? Bai. Bueno, mil esker eta oso ondo pasa gaur. Vale, eskerrik asko. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa dolentzia gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantai ez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com. Joarekin gaude oraingoan, kaixo Ainoa, zer modu? Super ondo hemen, riau pixkat ikustera. Bueno, zemat minutu falta dira gaixoan irako, aiba! Ez dakit, ideiarik ez. Baina minutu edo 3, ez dakit. Gaude presgapa gaude. Bueno, kontatu iguzu zer modu San Ferminak. 8 egun nahiko intentxo, baina San Ferminak bizitzen ditugu hemengo guztiak. Eta orain peinarekin pixkat amaitzen direlako, baina egia da gaurko gaua dela oberena. Baina atzerrikoak ez jakitea nahi dugu pixkat, beraz, disfrutatzera. Eta egun guztietan atera zara, zer egin duzu San Ferminetan? Saiatu naiz, egun batean pixkat, nahiko laizter irizten etxera, baina ezin, 3:30 itxi nintzen egun batean. Hori izan da nire rekorra. Egun lasaiena, osea, 3:00. Bueno, ez oso lasaia, beraz. Ez da oso lasaia. Eta egunez egin duzu parranda, bakarrik gaue? Parranda, pilota pixkat, bazkari pila, diru pila gastatu, dena. Zan dugu denetariko. Eta gaur zer egiten da gaur hemen Iruñean? Gaur disfrutatu, kaleak nahiko utzik daudelako, hori oso garrantzitsua da. Gero peinak aterako direla, espero dugu bat edo 2 ateratzea gaur gauean, eta pixkat gero entzierroa, biabesa entzierroa, dela guretzat hoberena. Bueno, utziko dugu hemen, zeia gaixoan iritsiko da, eta bueno... Eta giroa egongo da... Bai, eta oso ondo pasa, Ainoa, mil esker. Ale, agur. Bueno, zorionez edo penaz, iritsi egin da eguna, eta momentua gaixoani, beraz, zapia kentzeko momentua iritsi da, beraz, kenduko dugu hemen. Ea dudan.
Ondo, super ondo. Zer egin duzu? Ni egin dut festa asko, luego juerga más y luego menos. Eta, egunero atera zara edo ez? Bai, egunero, etorri nahi. Eta ja nekatua zaude edo ez? Orain kanez, azken gau izango da, así que a gozar. Eta Villasizako encierrora joango zara? Bai, hombre, bai, indurain, hay que fallar. Bueno, eta gero, pesak eta gero zer, depurazioa? Edo ez da beharrezkoa. Balneario, masaje, y ya. Bueno, Xabi, mil esker eta ondo pasa. Amaitu dira 2024ko San Ferminetan, zein da beste hauen inguruan egiten duzun balorazio nagusia? Bueno, balorazioa ona izan behar da. Beti daude odeitxoak, beti daude puntu batzukola hobetu beharrekoak noski baietz, baina oro har nik uste dut hasiera batetan planteatzen denuela helburu bezala elkarbizitza, eta nik uste dut elkarbizitza hobetu dela. Gero, baita ere, pensatzen dut San Fermin inklusiboagoak izan direla, herrikoiagoak izan direla, kolektiboek eta elkarteek berreskuratu dute izan behar zuten protagonismoa, eta bueno, hobetzeko puntu bezala badudari gabe, adibidez eraso sexisten aferan, oraindik uste dut asko dagoela hobetzeko, baina Iruñak erakutsi du berriro ere eraso sexisten aurkako burrukan mobilizatua dagoen hiria dela. Eta, bueno, ze espero duzu, edo ze espero dugu datorren urteko San Fermietarako, edo bago hobekuntza marginarik, edo ze espero duzu? Nola izanen da 2025ko Iruñerria edo Iruña? Pues hobeagoak, hombre, nik uste dut bide honetik goazela, eta egin behar dena da sakondu elkarbizitzan, sakondu eraso sexisten aurkako burrukan, sakondu baita ere, aspektu guztietan, ez? Jai herrikoiak egiteko bidean goaz, eta nik uste dut hori dela hobetzeko bidea beti. Mila esker.
Ondo, mi esker. Bai. Zer modu joan dira San Ferminak? Ba, ondo egia esan, bai. Festa egun osoan, orduan, pues bueno. Eta egunero? Bai, egunero ez. Ja, adina nabarmentzen da, eta ja, egunero ateratzeko pixka gaizki, baina, bueno. Ba, posible izan dudan guztia, bai. Eta gauez bakarrik edo egunez baita ere? Ez, ziak, gauez eta egunez. Gauez gehiago, egia esan, baina egunez ere, pues, saiatzen gara ateratzen posible dugunean edo. Eta gauez aterata, iritsi zara Dianetara, entzierrora, zein da zure plana gauzetan? Posible bada Dianetara, baina pues, batzutan ere, lehenago ere, jaten bagara etxera. Baina, bai, pues posible dugunean Dianara, edo entzierrora ja, ez, entzierroa etxean edo lotan. Eta zein izan da zure plan ideala San Fermin hauetan? Ba, pues, ez da kaletik peinekin, eta, pues, bueno, ja, gero peina eta ondoren txaranga, eta gauez, pues hori, peinetan, jaruta kaletik, posible, gurputza irauten duen arte, vamos. Eta bihartik aurrera ze deskantxo ja. Bai, bueno, oraindik festa badaukan lanean, así que aprobetxatuko dugu atxeden hartzeko, bai. Bueno, Mikel, ba, mi esker eta ondo pasa gaur. Bedi, mi esker. Bueno, oraingoan norekin gaude izketan? Naroa? Iñaki? Nerea? Angela. Eta zer modu joan dira San Ferminak? Oso beti bezala. Dia y noche. Hori, beti. Eta egunero atera zarete, deskantzatu zue, zer egin duzue? Kontatu. Egun bat deskantzatu eta Ni ez. Ez dago deskantzatu. Hau horrekalari da. Ez. Eta zein da zuen plan ideala San Fermin hauetan? Zein izan da zuen plan ideala San Fermin hauetan? Txarangak lagunekin peinak, ez ere peinak, eta gero kontzertu, egonen direla hemen. Eta gero DJ-ak. Herri San Ferminak, bat ez ere. San Ferminak oso ongi, bai. Osea, eguneko juerga ere egin duzue, beraz. Noski. Eta gaur zer plan dago hauean? Ba, orain peina, eta gero continuar. Gero, entzierrera biabezara. Hori. Osea, bukaera daño. Bai. Igual joango nahi zuekin. Komiratzen hau zue. Bai, noski. Solika egitera. Bueno, ba, mi esker eta oso ondo pasa. Agur.
hasi da, onaino 2024ko San Ferminak, mila esker gurekin San Ferminak jarraitzeagatik, eta datorren urtean itzuliko gara. Agur! Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean.